Bueno, oraingoan egingo duguna da beste bideo oso motz bat, sort esplikatzeko, oso simplea da. Bueno, joute malin bagea berriro tutorialera W3 Schoolsen, bendakagu XSLT sort, eta bakarrikan esaten diguna da sort, ingelesez litzateke ordenatzea edo, bueno, antolatzea, bai? Orduan ikusten duguna da, ikusi alditugula CD-ak eta horiek bi eremu hemen dauzkagula taula batian, eta bi eremu horiek dira child eta artist, erabilitzakegu taula hori ere ordenatzeko. Hori egiteko gaitasuna badauka, ez zait iruditzen danikan punturik garrantzitsuena, baina bai, aukera hor dagola jakitia eta bestikan ez dala. Hor ikusten dezue, hemen, try yourself honi ematen balin badiogu, aukenduko lehenokoa, hemen, agertzen da hemen dago sort lerroa. Beste guztia da horreko adibidean bezala. Orduan dozkago hemen, taula hau daukagu ordenatuta, eta taula hau ordenatuta artistaren arabera. Bai, nik uste dut, ingotena hori lehenbizikoa da most kendu, sort, eta kendu ingo dugu, eta ikusten duguna da, dijoala ordenean. Ez zaiola askoa jola, igual, nordan ze Bee Gees daukagu hemen, Bob Dylanen baino berandugo, eta elitzateke horrela izango, bai? Orduan hemen egite ikusten duguna da, nahi baldin badegula taula horretako bi eremu dauzkagu eta eremu horietako bat erabilina baldin badegu taula ordenatzeko egin aldegula. Bale, orduan, hemen berriro jartzen dugu artist edo jartzeko baita ere title, eta horrela ikusi nola taulako elementuak egingo ditun ordenatu albumaren titularen arabera, bai? Izenburuaren arabera. Ikusten da, zenbakikin hasten da, eta gero B, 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 E, E, F, G, oso ondo, bale? Orduan, hau bakarrik alitzateke sort, eta ez dut nastuko beste bideo batekin, oso motxa hau, eta horrela xutziko dugu, bale? Venga, hurrengora arte.